Atletikek bizkarrekoa jaso du Espainiako kopako bere bigarren finalean. 15 egunean bere bigarren finala zuen talde zurigorriak eta 4-8 galdu du Bartzelonaren aurka. Talde zurigorria oso urruti egonda Espainiako Superkopan erakutsi zuen izaera lehiakorretik eta blaugranek nagusitasunez eraman dute garaipena. Hasieratik gainera hasi da agintzen Bartzelona baloi jabetza oinarri hartuta atzean sartu du Atletik eta talde zurigorria saiatu den arren baloi luzeen bidez eta Williamsen abiadura baliatuz arrisku apur bat sortzen eta Bartzelonaren nagusitasun hori gainetik kentzen ez da posible izan. Egia da, lehen zati horretan, Bartzelonari argitasuna ere faltatu izan zaiola minutu batzuetan eta Atletik nahiko txukun aritu dela defentsan, baina ikusten zen Bartzelonak ondo bideratua zuela neurketa, batez ere zelai erdian oso nagusi ziren, Busquets eta De Jong, eta bigarren zatian Marcelino saiatu da hori aldatzen Unai Vesga zelairatuz eta zelai erdia indartuz ea posible zen Atletikek baloia izan eta pixkat partiduari buelta ematen. Baina ez da hala izan, Bartzelonak 60. minututik aurrera 4 gol sartu ditu, 3 horietatik ia erreskadan, eta horrek garaipena eman dio. Azken minutuak oso gogorrak izan dira jokalari zurigorrientzat, izan ere Bartzelonak apur bat babere ritmoa mantxotu egindu eta ez du hainbeste estutu, baina ez da erraza alako markagailu batekin zelaian egotea. Hemendik aurrera Atletikek ligari heldu beharko dio, ligan ez gora eta ez bera dago, zaila dauka Europara iristea, Europako postuetara iristea, eta beraz, talde zurigorriak beste motivazio batzuk bilatu beharko ditu denboraldi amaiera honi begira, eta ahalik eta ondoen bukatu, historikoa izan zitekeen denboraldi hau ez da posible izan, baina talde zurigorriak gutxienez bi final jokatu ditu eta horri ere balioa eman behar zaio.